Ferian. Alexek ferietako globo bat nahi du. Ez diezazula ihes egin, esan dio amak. Alexek karameluzko sagar bat eskatu du. Ez zikindu gero, esan dio aitak. Alexek marrubizko izozki bat nahi du. Beste eskurik ez duzu eta? Marrubizko izozkia nahi dut. Izozkiari heltzen ahalegintzen da, baina globoak ihes egiten dio. Ups. Globoari heldu nahi dio eta sagarra erortzen zaio. Sagarra jasotzean izozkiak irrist egiten dio. Alex esku utzik itzuli da etxera. Oh, gaixua.